Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Prestatu behar dugu gaur, sagar, tipulin eta famikuita tortilla. Tortilla da, tortilla diferentia, ezoizko tortilla eta emaitza hobearekin. Udazkeneko baratzea. Ezin dira aldaketak sustatu ekoizpen iraunkor baterantz, konsumo ohituren aldaketa bat ere bultzatzen ez bada. Prestatu behar dugu tortilla bat, eta izan behar da sagar, tipulin eta famikuit tortilla. Orden hortarako, gure tipulina, sagarra, arrontza, famikuit, mantekila pixka bat, sagarra ez ditzeko, eta gero, ardo goxoa ere bai. Orden, hasiko gara, lehenik tipulini frijitzen. Olio pixka batean, orden, frizituko dugu tipula. Gatza pixka botako dugu. Tipula frizitzekin botatzen badugu gatza pixka bat, dultzeagoa teatzen da, horren pixka bat egiten duguna da karamelitzatu edo. Horren hau poliki utziko dugu, eta biztartean jarraituko dugu sagarrarekin. Horren orain xurituko dugu sagarra, eta frijituko dugu ere sagarra beste zartain batean mantekila pixka batean. Bezala, xuritzen dugu sagarra. Sagarrak pektina uniz du. Pektina, elikadura agentzian onartua dago egunero mugari gabe hartzeko moduko osagarri segurutzat bezala. Bezala jarriko dugu, mantekila pixka bat hortainan. Eta hemen margarita batzuk botako dugu.
sagarroni orain, ja pixka bat ikusten dugun egine dagoela, ikusten dugu. Arrotxo bidetiz, zorrito bat. Eta ikusten dugu pixka bat, reduzitzera. Eta behin reduzituta, elkartuko dugu tipulakin, eta ja egin dugu gure tortilla. Ikusten duzuen bezala, orain ja tipule prest dugu, eta gure sagarra ere bai. Biek elkartuko dugu, zaporea pixka bat nahazteko. Horrela. Eta orain ja, egin dugu zartzen duten gure tortilla. Hau ja, zure egitera. Eta orain, jarriko dugu gure mikuita, ben erdian. Hemen gure sagar, tipulin eta foamikuiten tortilla. Baltzeniken Nafarroko Unibertsitate Publikoko Material Genetikoaren biltegiak sagarrondoari buruzko 400 sarrera baino gehiago altxatzen dituela. Dugu sagar, tipulin eta foamikuitaren tortilla. Tortilla bat, baina diferentea, erreza, zaporetsua eta testura leuna duena, eta ausartu egitera eta ikusko duzuen nola hala den. Sagar, tipulin eta foamikuit tortilla osagaiak. Tipulin bat, 2 arrautza, sagar bat, 20 gramo foamikuit, gatza, olioa, gurina, ardo goxoa.